behar du? Bai, norbaitik zerri da gure zati bat? Ez? Ez daukazue gaitena? Bai? Ez daukazue, ai, amat. Begutxan igabena joko dugu. Ba, etxean daukazu, nik uste dut aberean nien hemen epiko dute. Agian bai, ez dakit. Ai, mira. Zer duzuen? Egun txapaki hau, hemen jarrita. Berak ere jo nahi du? Garo? Bai ere? Egun txapaki hemen jarrita, orain bai. Duzue? Orain bai, egun txapaki honekin orain, uste dut? A ber,